Libertimendua gaztean eskutik aurten ere, Donapaleon gaitzeko giro ona igandeuntan, martxoaren 16 arte itzordu gehiago, Eleta, Baigorri eta Bonuzen. Jaun Andereak arratsaldeon Lapurdiko hiriburutik eta hasteko, hemen kostalde osoan aldaketa handia izanen dugula ekainaren lehenean. Lapurdiko kostaldea emisio gutiko eremua izanen da ekainaren lehenetik goiti, azkenean neurria ekainean sartuko da indarrean eta ezapirilan hastapen batean aipatu zen bezala. Ekainaren lehenetik goiti beraz, zibilgailu zaharrenek ezin izanen dute ibili Ameka herritan, Hendaia eta Tarno sartean. 24 urte baino gehiagoko dieselak eta 28 urte baino gehiagoko bertze ibilgailuak, 13.000 auto eta kamioi nunbaitan. Debekua egun guziz goizeko 6-etatik arratseko 8 arte. Salbo espen andana dago alere, astean 150 kilometro inguru egiten dituztenen zaten dezagun. On est dans un principe de justice sociale et de protection de la santé. Justizia soziala eta osasuna zaintzea biak uztartzen ditu araudi berriak hautetxien hitzetan, izan ere airearen kutsadurak eragin zuzena omen du 57.000 eriotzegin Frantzian urte guziz, 120 eriotzekin hemen berean Ipar Eskualerian. Plantan ezarriko dira neurriak pertsona horiek laguntzeko, hau da autozaharrak dituzten pertsona horiek laguntzeko kriterio sozialen arabera. Martxoan bozkatuko da hori. Egan behar dena da osasun publikoaren aldeko neurri bat dela. Europako arauetatik Frantziako estatuak transposatu dituen arauetatik pasatua. Ta hemen aplikatu behar oraina, iduriz olako eremuetan kutsadura erdira tapaltzen da. Elkargoan dauden hautetxien 60% bozkatu du emisio gutiko eremuaren araudiaren alde. Hoi espalin badugu gaizak egiten, goe haurentako utzen dizugu. Eta deja paketutzi dizugu goe haurentako. Eta nik ez dita halusten goe haurentako. Berdan untibaitik hasi, gogorda hastia, mena nik bozkatu dit. Hemen, iparaldean beste hiri gune guzietan bezala, poluzioaren ondoruak badakigu zer diren osasunaren gan. Eta bereziki aire hartzeko zailtasunak, gazte edo jende sarrentzako, baita ere minbizia, maleruski edatzen ari da, momentu honetan. 214 ordezkarien artean 96 alde beraz, 27 kontra eta 74 abstentzio hautatu dute. Je veux souligner par mon vote et mon abstention. Eta abstenitu direnen artean elkargoaren presidente orde hau Frantziako estatuaren kontradikzioak agerian usteko, arau berriak bazterrean uzten dituelako Baionako portua, Miarritzeko aireportua eta 2 autobideak gainerat, ez du begionez ikusten elkargoak diru laguntzak ematea zaurgarrieneri. Eta preseski 50 bat herritarrek protesta hau egin zuten larun batean elkargoaren biltzarraren karietarat. Cette loi est une loi d'exclusion. Aserrea gero eta ondiagoa da, arau berriak jende humirenak baztertzen dituelakoan. Elkarte batzuek ez dute baztertzen, elegitea orkestea azpimarratzen dute, hautetxien 60% babesa baizik ez duela izan. C'est du pipeau. Les motards en fait ne sont pas tout à fait contents de ce qui se passe ici. Motozaleak ere akesu, talde bat baino gehiago mobilizatua beraz. Gogoratu, kriterikurra eskura izan beharko dela, dena den oraingoz ez da bat ere argi kontrolak nork eginen dituen. Bordeleko dei auzitegi administratiboak estatuari gogorarazi dio bere betebehar humanitarioa. Hain zuzen auzitegiak Frantziako estatua kondenatu du etorkinen harrera arduratzen den Baionako pausa zentroaren finantziazioa ordaintzea. Horiek horrela, estatuak 836.000 euro bideratu beharko dizkio Euskal Elkargoari 2019ko urteari dagozkion gastuak ordaintzeko. Gogoratu behar da, Paueko auzitegi administratiboak arrazoia eman ziola estatuari, baina Euskal Elkargoak elegitea ezarri eta epailek epaia bertan behera utzi dute etorkinek ere urgentziazko aterpetzearen eskubidea dutelakoan.
Jakin behar da pausa zentroak 2018 urte bukaeran hasi zituela etorkinak hartzen. Espainiatik zetorren etorkinen kopurua izugarria dituzelako. Euskal Elkargoko lehendakaria den Jean-Jone Etxegaraik garaipentzat jo du epaia. Bere hitzetan zuzenbidearen eta justiziaren garaipena da. Jean-Jone Etxegaraik hasieratik errantzuen ekimen humanitario horretan estatuak parte hartzeko bete beharra zuela. Denborak arrazoia eman dio. Toute personne, fût-ce un migrant, a des droits fondamentaux. Euskal Elkargoko lehendakariak baieztatu du 2019tik gaur egun arte pausak izan dituen gastuen finantziazioa eskatuko diola estatuari. Je peux vous confirmer que nous avons déjà formulé des demandes d'indemnisation pour les années postérieures jusqu'à aujourd'hui. Zorigaitz pausa existitzen da oraindik. Zorionez Euskal Herriak erantzun humanitario bat ematen dio egoera honi. Frantzian kasu bakarrenetarikoa da. Heureusement qu'il y a une réponse humanitaire que apporte le Pays Basque, c'est un cas unique en France. Urtero 9.000 etorkin inguru aterpetzen ditu pausa zentroak, eta bere aurrekontua 900.000 euro ingurukoa da. Eta emanaldia bururatzeko orain hemendik Donapaleon, iauteri giroa libertimenduarekin. Iauteri garaia Euskal Herrian, libertimenduen aldia hasi da Donapaleun, martxoaren 16 arte gisa horretako ospakizunak eginen dituzte, eletan Baigorrin edo Bunuzen. Libertimendua da neguari agurra jaiteko eta primaderari ongietorria. Eta badira, beraz, zirtzilak representatzen dutenak negua eta dantzariak representatzen dutenak primadera, dena garbi, dena xuli eta dena argi. Eta Elorri, zuk nolako jantzia duzu, dozure pertsonaia zer? Ez ni naiz basandere eta pixkat dantzariak gidatzen ditugu. Poza eta berritzen da urte oro. Beti bada udazkenean duda bat, izanen da ez da izanen, gazteak biltzen dira, behar dute duda beraiek ere, eta ikusten dugu ondarean hor dira. Uste dut jendea maite duela hori, behar duela hori, nahi ditu ikusi bere gazteak, nahi dugu ikusi gure gazteak zer balio duten. Hau bagizue, plaza hartze ekintza bada, gazteak adinean heltzen direlarik, eta guk gizarteak, jendarteak nahi du ikusi zer balio dute oraingoek. Eta balio dute leheneko bezain bat badakigu jadanik, gainera frogatzen dute. Mementoko irakurketa politikoa eta soziala, humorearekin, autoderizioarekin, molde satirikoan, eta badakit anitz lantzen dutela, anitz asteburu oso, eta ostira lehatxean berriz, ibiakoiz goizian zazpitan berriz, eta bertsoek ere berriz ulertu ez duguna berbalizatzen dute, eta beraz usteut ikusi behar den zerbait dela, zeren hobeki ulertzen baitugu lurralde baten urte baten bilana. Hobeki hasteko eta hau da gure udaberria. Egun ikusten da, jende hainiz bat dela, usaian ere hola da? Berba pagolan baitziren denak atzo. Ez jende hainiz biltzen da, hemen bereziki baitakite ere ne ustez, urtez urte edukia hor dela, eta forma eta antzez moduan landua da. Mentuaz maitaldiz eta ez denen entzutia ere, menturaz, beti kitzik atzan, beti aitzina doa, eta bon. Azte sentitzen da, hola ikusten dela ere gazteria, eta eskuaraz den denak hemen, Bai, amiguzen ez du beti zierriko fama eskualeria, mainan pentsatzen dut amiguzen ere, gure gizartea ere kanbiatzen dela, eta emeki, eta bai eskuarari buruz, eta bai ere beste problemek buruz. Libertimendua Ego Euskal Herrirat edatzen ari da ere, datorren larun batean hitzordua dute Añorgan, martxoaren 2an Iruñan, eta Markinan ere noizbait antolatu nahi lukete.